Kantatzen ez duen herria, herri hila da. Herri bizia, zauritua edo izilaraziak bere kantu murmurioarekin gizartea iratzartzen du. Gaur Durango kabestuko du. Inork euren oroitzapenak izilarazi ezin izango dituela ondotzo dakitelako mikrofono hartuko dute. 1937 Espainiako Gerra Zibila. Francisco Francoren bando fasistaren propaganda militarrak bere helburua esaldi bakar batean laburbiltzen du. España entra en Durango. Horren aurretik, sarraskia asmatu zuten. Herrian, oraindik itziezten zauri bat zabalduz. Sería las 9 menos cuarto de la mañana. Goxien izen zan bombardeua, zortziterdiak ingurunero. Goizeko 8 inguru ziren. Batzuk, Andramariko edo jesuitetako mesatan egon ziren. Beste batzuk, etxean, beharrean edo eskolan. Ni akortzen naiz, gu gebitzen Totriñan, San José Lizan, Totriñan euskeraz. Que esperando para entrar en los maristas, como los maristas habían batallón de gudaris, nos daban en Calle Barría. Kuriosoa izan zen. Maristetan, etzen klaserik egon. Mutikoak joan ziren, baina maristarik etzegoen. Maristas de vacaciones, andaban de paisano, ya no eran como los hombres de más con pantalón. Bapatean, Italiako abiazioko 14 hegazkin bombak jaurtitzen hasi ziren. Gu sartzeko begira, bombardeua hasi zanien. Entzunaban hegazkinen zaratia, da urtenaban atera, da ikusi nabazen bomba bile. Cuando se sintió el ruido terrible, un refugio que había allí, habían quitado una fuente para poder hacer un refugio, nos metimos allí. Badinuzte gizonai, Marcial, papela datoz, da bainuzte papela ebatu nuzten, da maipien, arotzan maipien sartu nuzten. Neutako beratzi, neuk ikusi ditxunak. Goizien beratzi. Enabazen ikusi nik edazkinek. Kale hartien, zaratien zun behar, bombaik ikusi nabazen, besteri ez. Orduan, erresoak, odol eta eriotza bihurtu ziren. Andramariko eliza, jesuita eta santarrita komentua txiki-txiki eginda geratu ziren. Los jesuitas, San Juan de los Jesuitas, Santa María, y en Santa Susana una bomba mató 12 monjas. Arratzaldean, berriro, bombak botatzeare egin zioten. 6 laurden gutxitan izan zen. Atzaldeko kostan, gaineak egingo zen pendiente, da, pareta eskinan, danok, etzin ja, da egon ginen kontetan. Da nora hoien. Da handik apur batera, sentiru zan bomben zagatak. Así que atzalde ime egon zen bombardeo. Yo estaba en un pinar escondido, serían por las 4 de la tarde, cuando llegaron por encima de Abadiano empezaron a tirar las bombas. Y entonces en Durango salía todo el color de arcilla y humo y humo, humo. Y luego nosotros corriendo por allí, les ametrallando, no paraban de ametrallar. Goizeko egia handixo izatzen bombardeo. 8 hegazkin bombardari eta 15 kaza. 74 bomba jaurti zituzten. Pues también cayeron en el pueblo. Yo creo que por todo, porque en Calle Barría rompieron 20 y tantas casas. Y luego en el cementerio todo ametrallando, allí mataron gente. Yo tenía una hermana que tenía 3 años, que corría y le decía a la madre, ama, diles que no tiren, que no quiero morir. Arratzaldien nik galdute binitzen. Jo ginen arrepresultara. Da egon ziren milizianuek eta handipe aldeine ban. Goizez, elizak eta arratzaldean, kanpo santutik zehar kaleraino bombardatu zuten. Orduko bideri jendetzuena zen. Jakina, goizean eraildako zenitartekoak identifikatzera edo norbaitetaz zerbait ote zekiten galdetzera
joandako guztiak. Familixin bila, asko, galduta, da jakimaren noa joan. Nik ez nahan ikusi aite, baina dinue nire aitek eroa bala ume bat, berak esate bat ume bat. Da bigarrena, ezin. Da gero, Kanpo Santuen, ikusi nitxuen ibarriro. Zerati, junginen amata bisok, senyorituen bila. Da, haren bila joan ginen, da Kanpo Santua horren jente zauen, bueno, mantakin eta pauta eta zer asko. Eta kazen erasotik bizirik ateratzen ahalegintzen zen edonor ere, tirokatu egiten zutela ezina astu. Pasetan ziren abirge, ametrailua itea bi. Da danak etzunde. Da nire ama, egon zan, euren azti, da bat unuzten, Jose Antonio. Da, hain baju pasetan ziren, altzaunitzen barrero eta hanka. Durango ketzeukan Mola generalaren aire bidezko erasoei aurre egiteko defentsarik, eta modurik ere ez. Apirilaren 2 eta 4 ere, Durango bombardatu zuten. También el día siguiente, no, ya los siguientes días nosotros estuvimos aquí hasta el día 8 de abril así, y seguían bombardeando. Guztira, 281 bomba inguru izan ziren. 14.840 kilo lehergai. 300 lagun baino gehiago hil zirela uste da. Neutako ezatu ezerik, hori ezerik inopezan. Baina 1000 gora bai, neutako. 1000 gora. Hemen, bombardeuen. Da gero agertu zienak aparte, Fosu Komunak eta inbeste agertu gero, derri horri zen bizin asko gizu. Handik 26 egunera, italiarrek eta alemaniarrek Gernika bombardatu zuten. Ahí Mola ya iba preparando, Mola decía, amigo guerniqués, cuando ves a tu amigo durangués afeitar, pon tus barbas a remojar. Martxoaren 31 gogora ekarri nahi dugu gaur. Aspaldiko neguaren gaur dugun oroimena, lurrazpian gorde diren, isildutako berbak dira. Zer gertatu zen egun hartan, nun galdu zen bere gogoa, denporaren kai naietan, abie jokitzen antzera. Zeru grisaren amenazua, bomba eta zu bilakatua. Herri bakarra behin eta berriz, Zugar eta odoletan zanpatua.
zu bilakatua. Herri bakarra behin eta berriz. Zugarreta odoletan zanpatua, atzotzuriko azken goizeko, inezko garrasi mutua, urte joan ta etorria, izilarazi duen kantua. Aspaldiko negu baten, azken arna sartzean, oste durraren ordez, eriotza izan genuen. Aspaldiko neguaren, gaur dugun oroimena, lurazpian gorde diren, izildutako berbak dira. Zer gertatu zen egun hartan, nun galdu zen bere gogoa, denboraren kaiurru nahietan, abia egindako hitzen antzera. Zeru grisaren amenazua, bombetazu bilakatua, herri bakarra behin eta berriz, sugarreta odoletan zanpatua. Aspaldiko negu baten, azken arna sartzea, hotz da edurraren ordez, eriotza izan genuen. Aspaldiko neguaren